Kaltzontziloak galtzazpian. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Behin, Bixo Beretar lagun, Dona Paleuruko merkatura joan omen ziren. Tap, tap, oineziko aztela, tip, tap. Bere egiteko batek esan zuen, beharra daukat, beharra egin beharra. Eta, nik ere aprotxatuko diat, ingo diagu elkarrekin. Eta alaxe, harto zoro baten bazterrean, parez pare jarri zien bilek, eta antxe bere, bakoitza bere beharra egiten hasi zen. Eta era berean, bakizue, komunitatean, berriketan, egiten zuten bitartean, ez? Eta amaitu zutenean, bertako osto batzuekin, dena ondo garbitu, eta batak besteri orduan. Bai, bi galtzak dituk eta, ez, hau dira kaltzoinak. Kaltzoinak, eta hori zendako dituk alakoak. Eta nik erabiltzen dizkiat, merkaturan atorrenean, edo medikuna, joaten nahizenean, garbiagoa duk. Eta, bon. Eta horiek nun eroste dituk eta. Hando Napaleko merkatuan, bada plazan, bada denda bat, eta antxe erosten dizkiat. Ongi, eta laxe biak galtzakigo, eta bidean jarri zien Donapaleurantz. Aiatu zirenean, lagun batek bestearea, han ikusteuk, hango dendartan, antxe saltza izkitek. Eta, primeran, talaxe joan zen gizona, eta bi erosi zituen bat ordurako, eta bestea, bada espadako, egun bateako edo auskalo. Talaxe, erosketak egin zituzten, bazkaldu ziren, kafetxoa, kantari aritu ziren, kopatxoren bat ere, eta, arratsaldeko 5 etxera itzuli beharko dugu. Eta jarri ziren bidean, eta batek berriro, beharra daukat, berriro ere, sabela puztuta daukat, eta, eta hanxe jarri zen, bere beharrak egiten, eta maitu zuenean, santzion lagunar, arrazaia daukak, nik jantzizkiat kaltzoina horiek, eta horrein, ez diat, batere zikindu, eta igo zituen dena, eta antxe bidean joan zen galtzoinak kendu gabe egin zituen bere beharrak gainean eramanez. Suabe. Beraz, badakizue, larri bazaudete ere, kakagiterakoan kaltzontziloak kendu, mesedez.